Eta guretzat importantea da kasu honetan baita ere helenistasun gehigarriaren printzipioa. Cumminsek planteatu zuena duela ia urte asko, ezta? Eta proposatzen zuen hizkuntza gutxituan ardatz duen ikasle eleaniztunaren profilaren bila nolabait jarri gaitu, ezta? Berak eleaniztasun gehigarriaren printzipioa ekarri zuenean planteatzen zuelako eskolak ikasleari etxeko hizkuntzari gehituko zitzaion hizkuntza moduan planteatzen zuelako, ezta? Eta adibidez, ba gure garaian murgiltze programak eta jarri zirenean martxan, bai? Nahi genuena zan erderaz zekienari euskera ere ematea, ezta? Baina alderantziz gertatzen zan, euskara zeukanari gaztelaniaz eskolatu eta euskara galdu egiten zuen, horrek efektu kentzailea dauka, ezta? Horri buelta emateko behar genuen bestea. Hizkuntza minorizatuan eskolatzen den prozesu batean etxekoari beti gehituko zaio beste bat. Euskaldunari erdera gehitu zaio eta hori erakutsi digu sistemak eta erdaldunari euskara gehitu zaio. Modu guztietara gehitzailea da. Bai, baina horretarako importantea da hizkuntza minorizatuan, bai, gutxiago kasu honetan, ez da, gutxiagotasun egoeran dagoen hizkuntzan pivotatzea, ez da. Eta erronka horretan apur bat planteamentua da hasiera batean elebitasun maila funtzional altua lortzea, ez da, gure kasuan euskera ez da gaztelaniaz gaitasun maila txukuna jasotzea hirugarren hizkuntzaren jabekuntzara paso egiteko, ezta? Badakigulako hizkuntzak ikasten ditugu neurrian transferentziak egiteko gai garela hizkuntza batetik bestara. Ez dakiguna da askotan transferentzia hori ez dela modu automatikoan gertatzen, beraz transferentziak egitearen beharra eta modua ere landu behar dugu irakasleekin. Bai? Hori ere bada gure erronka, ezta? Eta hizkuntzen ikaskuntza irakaskuntza horretan erabilera esanguratsua sustatu behar dugu, aldi berean jarrera baikorrak suspertu behar ditugu, ze jarrera espaldin bada baikorra hizkuntzen ikaskuntzarekiko, bueno, ez dizuet esplikatu behar ze pasatzen da. Badakigu, ezta? Eta metodologiak eraginkorrak erabili behar dira. Eta horretan egiten dugu guk lan. Ean nola metodologia horiek hobetu alditugun eta irakasleak trebatu alditugun horretan, ezta? Eleaniztasun hori gehigarria izan dadin. Badaude kritikak eleaniztasun gehigarriari. Badaude esaten dutenak, marko honetan kokatzen direnek, hizkuntza horiek modu isolatuan irudikatzen dituztela, ezta? Badirudi hizkuntza bakoitza doala bere aldetik. Cumminsek berak esan zuen hizkuntza guztiak burmuinean elkarrekin daudela. Beraz, irakasleok kontziente izan ezkero, irakasleok lagundu behar diegu ikasleei hizkuntza batetik bestera transferentziak egiten, bai? Eta baita ere hizkuntzak modu nola esango nuke? Aktiboan erabiltzen gelan. Momentu honetan, Cumminsek eleaniztasun dinamikoa zer hitz egiten du, ezta? Gelan hizkuntza bat baino gehiago daude aldi berean, eta gure burmuinetan ere bai. Guk ja ez dauzkagu ikasle elebakarrak. Elebakarrak gutxi dauzkagu gelan. Bai? Nola erabili alditugu ikasleen hizkuntza errepertorio horiek bata besteari lagun diezaioten. Bai? Hori da apur bat daukagun erronka. Baina modu kontrolatuan. Ez edozi modutara eta berez. Bai? Leku batzuetan translanguitxinaren markoak lagunduko du, eta beste batzuetan ez, ez du danerako balio. Bai? Baina momentu honetan badaude markoak, nolabait hizkuntzen arteko ba, lankidetzak eta joanetorriak eta modu pedagogikoan egiteko. Eta horiek findu behar ditugu. Bai? Nahi dugulako gero eta euskeraz hobeto, gaztelaniaz ere ondo, bai? Eta inglesez ere bueno, ba, molda daitezen, ezta? Eta horretarako kontzienteki egin behar dugu hori guztia.